Kaixo laguntxoak, ni kukua naiz, udaberriko kukua. Eta larun bat honetan, Basabe azpiko gunean, udaberri jaia ospatuko dugu. Eta nahi dut, danok hemen egotea kukuarekin, nire laguntxo guztiekin, eta argitxo ere etorriko da larun batean. Egun polita izango dugu, lehenengo mendi irteera egingo dugu. Gero, herriko plazan, jolasak, talo tailerrak, zagardo kupela, gero buru handekin, kale jira izugarria. Eta bazkalostean, ipuin kontaketa, tailerrak eta amaitzeko, argitxo kuku eta lagun guztiarekin, txokolate beroa! Larun bat arte, egur! Kaixo! Gurasuen aldetik artea. Txirka ebili! Oi, batek esan dago ezen, zi? Batek esan dago! Bueno, eta larun batean zer daukau? Udaberri jaia! Zer dauk? Zaten hau, gurasoak binaka, hanka bat, elkarri lotuta. Hola. Daukatzue, 5 egun ezaietako. Eta taluak egie? Hombre, eta jatie? Zer gozua, txokolatezkoa. Zapatu txokolatea hartuko. Bakarriko, argitu eta nik.